50 urte, diote ez dut uste, ezin da inbeste. Besotikan helduta, neuk makila hartuta, hola naramate. Ala hobeto dela, inonerako dela, esaten didate. Umetxoei bezala, esplikatzen bestela, erori zintezke. Maili Zubeldia, kaixo egunon. Kaixo, egunon. Zuei etxean tokatu zaizue, Alzheimerra, amak daukata, zer moduz dago? Ongi dago, zaharretxean dago, ja 3. urtea, oso ongi inguratua, oso ongi zaindua, bera ere sentitzen da horre segurtasun giro batean dabilela eta, garatzen ari zaio, baina modu azki baikorrean esango dugu. Zuk Maili Zubeldia erabaki duzu hala ere, amaren gaixotasunarekin egin daitekela arte lan bat. Bai, ez da prozesua, ez da arras horrela izan. Hori nire modua da, bizipenak edo momentu zailak kudeatzeko ezagutzen dudan modua horixe da, ez. Beste objektu bat bilakarazi, distantziatu, nigandik pixkatu urrunago jarri eta horri esker beste modu batean bizi eta hori hobeki eraman. Eta bai, horrela sortu da. 2 urtez Ziburuko Ezpeletenian egonaldia egin duzu, egonaldia edo tarteka horra joan ez behintzat, eta idatzi duzu amaren gaitzak aterarazi dizuna, ez? Eta hor sortu zaizkizun sentipen horiek eraman dituzu letretara esan dezagun. Esplikatu iguzu nola izan den prozesua? Bai, prozesua izan da, idatzi nahi nuela, ez du 2 urte eman, hori baino laburragoa izan da. 15 bat eguneko egonaldia izan da, tartekatuta asteazkenetan joaten nintzen idaztera. Eta hastapen batean pentsatzen den olako monologo antzeko baten forma hartuko zuela, eta gero poliki-poliki egin arau konturatu naiz 2 pertsonaia izango zirela, bat izango zela gure ama edo emakume zahar, hori gaur egundik ikusita, orain dagoen egoeratik abiatuta, eta 2. pertsonaia bere memoria, beste pertsonaia bat bezala distantziatua, hori, eta bien arteko harreman hori, joan jin horiek, eta beraz pertsonaiak hartzen du, gero eta toki gehiago emakumeak bere hitzak galtzen dituen arau, eta bere ezintasunak, ezintasunak, zai gustatzen ditzu hori, gaitzak eragindako prozesua aurrera doakion arau, memoria den pertsonaia horrek ordezkatuz joaten da, hori. Eta hori da oroimen hautzia. Hortik sortu da oroimen hautzia. Oroimen hautzia ez, oroitzen naizeno. Oroitzen naizeno da izenburua. Eta atzo arratsean eman genuen lehenbiziko irakurketa, da erresidentzia bukaeran eskaintzen den lana. Bik eman genuen, nik eta Bernadette Lujo iratzokik. Bai. Eman genuen beraz hori atzo arratsean Ezpeletenia lekuan antxe, leku oso ederrean. Horiek zineten irakurleak, ez? Esan dezagun. Bai. Bi irakurleek hartu duzue orain zuk egindako testua, eta horra agertzen dira, esan dugun bezala, pertsona heldu hori, eta bere memoria, ez da? Eta bat joango da, memoria joango da, geroz eta leku gehiago hartzen. Zer moduz atera zen emanaldia? Benetan oso ongi, jendea oso entzunen kalitatea handia lortu genuen, jendea rapatua gelditu zen, eta oso ondoko oharrak oso baikorrak izan dira, jendea oso unkitua, azkenean konturatzen naiz, betikoa da ez,
nik oso prozesu personal batetik abiatzen naiz, baina azkenean gai hori oso unibertsala da. Nor nahi unkitua izan daiteke familian edo lagun edo hurbil dugun norbait denok ezagutuko dugu modu batean edo bestean. Hori da, esperientzia hori bizitzen ari den jendea badugu denok, ezta? Orduan nahiko unibertsala bilakatzen ari da. Bai. Zu agurtzerako nire arintasuna kanta entzun dugu, eta abesti hau da gainera oroitzen naizen oren oinarrian dagoen doinua, ezta? Bai, bukaeran ematen da, bukaerarako utzi dugu kantu hori, isteko, 51 minutuko irakurraldia da, eta bukaerarako kantu ezartzen da, eta horrekin batera agortzanean duetzak egin digu oso opari ederra berak marraztutako gure amaren argazkietatik abiatuta berak marrazki batzu egin ditu eta horreko kantuaren iraupena duen bideo bat ere proiektatzen da bukaeran eta oso ongi borobiltzen du emanaldia. Bai. Ama, joan altzen ama, atzokoa ikustera? Ez. Amari kostatu iten zaio orai, dagoen tokitik muitzeak. Konturatu ginen, guri ilusio egiten zitzaigun, beti ekartzea, baskaritara eta hola, eta jaztik aurrea konturatu ginen, plazera gurea zela, baina amarena ez. Bera ongi dago bere inguruan, antxe, bere ingurumenean. Han segur sentitzen da, eta ongi behar, guk joan behar dugu ara. Bera handik mugitzea komplikatua da. Eta zu orain lasaiago gelditu zara, Maie? Bai, noski, idazte prozesu luze, hortan, prozesu horrek nau lagundu. Beste urrats bat izan da, nik hasiera batean ez bainuen bat ere pentsatzen neuk irakurtzeik. Baina, bide egin du eta azkenean ausartu naiz. Eta horrek ere lagundu egin hau, hori ere, distantzia bat hartzera. Eta, bai, eta helburuetako bat zen ere, hori da, pertsona horien egoera ikusten dugunean, ez dezagula antz, pertsonak hor daudela osorik, beren historia guztiarekin, izan direna eta izana hor dute, naiz eta guk bideak moztuak izan, naiz eta komunikazioa bestelakoa izan, pertsona hor dago bere osotasunean, eta duintasun hori hor dago. Beaz, oso importantea da, netzat hori azpimarratzea. Saiakera, helburuetako bat hori zen. Bai, atzo eman zenuen aurreneko aldiz, entzule bat ari zaigu galdezka, zutaz galdezka, eta emanaldiari buruz galdetzen du, eta zurekin hitz egin nahi duela esaten du, eta biztanda horrek esan nahi duela, nahiko lukela berek ere ikusi, eta jakin nahi du, beste non baiten emango te duzuen. Bai, hortan, atzokoa pixkat test gisa egin dugu, horra ekarrarazi ditugu pixkat hemen iparraldean ditugun eragileak eta mundu hortan dabilen jendeak, eta haien gandik espero genuena zen, benetan, erran dezaten merezi zuen zabaltzea, eta, bentsat, ez dute zalantzarik izan, eman behar dela. Hortan, orai ari gara, bilatzen lekuak, oraindik ez dizut data 5-rik emango, baina jakinaraziko dugu, bai emanen dugu, urrengoa ari gara lotzen, orai behar bada senperen bada larraldea etxe bat, kulturetxe gisa erabiltzen dena, eta hor leku egokia proposalitzatekea pentsatzen dugu. Eta, holako txokoak bilatzen ari garen, eta emateko gisan. Horren proposamenak balima dira, noski, helarazi eta aldugun neurrian erantzun dugu. Bai, esaten du emanaldi bat nahiko lukela, Bai. Bai, noski, bai, prez gaude. Bai, prez gaude gogoarekin eta hori da bere sumetasunean oso, bentsat oi hartzun hori jaso genuen atzo, jendearen gandik eta... Oroitzen naizeino, esango dugu. Hori da... zure idazketa prozesu horretatik, atera den emankizuna, eta Maili Zubeldia ezagutzen dugu kantari gisa, baina orain idazle gisa ere bai, eta taula gainean irakurle ere bai, kuriositatez,
Nola idatzi duzu, lehen pertsonan, hirugarrenean, nola izan da? Orduan, beste erronka bat, bueno, erronka ez egin, hola atera da, emakumea lehen pertsonan mintzo da. Orai dagoen momentuan. Bai. Eta bere memoria, iraganean hitz egiten du, eta noka hitz egiten dio. Aha. Gure amak noka forma erabiltzen baitzuen, lagunekin eta aiztekin. Eta forma hori berreskuratzea ere importante iruditzen zait. Eta beraz, memoria hola hitz egiten da. Memoriako hola hitz egiten da. Zenbat detaile ez da? Horrelako gauza bat idazten hasitakoan kontutan izan beharrekoak, Maili. Batzuk bere kasaterako dira, beste batzuk berriz bilatu behar dira, pentsatu behar da, horrela egin, hala egin, nola idatziko dut, ez? Eta hori da, egonaldiek ematen duten aukera, paregabea hori da, toki batera zoaz hortara bakarrik. Nik asteazkenak hortara dedikatzen dituen. Eta hemen besterik pentsatzeko, eta hor, prozesua eta gauzak joaten dira, bueno, usten diezu, ez? Denbora ematen diozu eta bide egiten du, bada ere uste bat. Nunbaiten borontatea baino, edo asmoa, edo ideia argiak baino, uste bat ere bada, bizian bezala ere. Usten dugunean askotan gauzak, beste bide batzu irekitzen dira, eta, hala. Bai, naiz eta jakin asteazken horiek momenturen batean beste asteazken batzuk bihurtuko direla, hori ere, bai? Bai. Maili Zubeldia, izugarri estimatzea izugu hain barrutik amarekin bizi izan duzun guzti hori kontatu izana, eta nola sormen lan bihurtu duzun, eta aurrerago esango diguzu, non izango dugun zuen lan hori ikusteko modua. Eskerrik asko. Bai, pozik emango du, mila esker zuei. Bai, beste bat arte.